Berrien atalan ikusten duzuen bezala sarean zehar honetan, Borja berriz daukagu gurekin, arratsaldeon Borja, zengo du? Arratsaldeon Inigo, oso ondo, bai. Berri baino gehiago ez duzula hemendik zure... Ja danik ez du gogoratzen, orduan zuk esaten baduzu, egia izango da. Jabete bat baino gehiago izan dela, dena den, hor daukagu webgunean zeintzuk izan diren azken programak, eta uste dut, bai, hilabete bat izan dela. Dena den, Borja, lehenik eta behin ze moduz, izan da zure bizitzaz teknologiaren arloan, ze ikusi duzu, gure azken programa ikusi duzu elkarrizketa horrekin doksamiten egina, konta idazu zerbait? Ze kontatuko dizut, nire bizitza momentu honetan, eske oso simplea da, nire alabarekin, ikastolan hasten doa eta nahiko ondo, bai, oso posik, baina ez dut alabari nire denboraren erdia ematen diot, eta lanari beste erdia, ez dago denbora askorik besterik ikusteko, eta teknologiaren arloan, ez da ere, ez de gogoratzen azken hilabetean izan dudan, berri teknologikoa esango didazu, berri teknologikoa azken hilabetean, eta nik esango nuke, ez nago hain sartuta agian edo ez dago. Bueno, biak izan leike. Egia da, bideoak berrikusten eta hor, uste dut, azkenengoan gaizka egon zen, baina ez dut topatzen, 380 izan dezen lauarena ez dut topatzen, azkena izan zen 383. Bueno, bai, gauza bat esateko daukat, baina ez da berri teknologikoa, baizik eta gomendio teknologikoa, pelikula bat ikusi dute azken astean, hobeto esan da, dela Justizia Artificial, uste du dela izenburua gazteleraz. Bai, Prime Video dagoena, Justizia Artificial, bai, justo, urte honetan egin den pelikula bat, eta, izenburua esaten duen bezala, imaginatzen du etorkizun bat, ez agian oso urrun dagoena, non erabiltzen dute adimen artifiziala justiziako administrazioan. Hau da, zuk demanda bat jartzen duzu, edo salaketa bat, edo nahi duzuna, eta epai batean alboan egon behar zara, edo hor ikusteko nola konpontzen den zure kasua, epai bat ordezkatzen dute eta jartzen dute adimen artifiziala gutxienez kasu esain konplexuak eta pizka bat errepikatzen direnak, gehienengo kasuak agian konponduko ziren sententzia berberekin, eta azten dira jartzen hasieran gomendioekin, baina gero eta gehiago makina hobetzen eta hobetzen da, eta azkenean ordezkatzen dituzte epaileak, ez epaileak kentzeko, baizik eta erdizka. Hau da, kasu batzuetan epaileak egongo dira, eta beste batzuetan adimen artifiziala guztiz ikusiko du prozedura. Ohiko kasuak automatizatzeko. Pizka bat. Eta esan doan bezala, nik hori ez dut oso nahiko urrun ikusten. Gutxienez, imaginatzen dut etorkizun hori posible bezala. Posible, urrun... Urbilez, Zenbat esan alduzu urrun, eske hori orain dela 4 urte esango bagenu, esango zenuke, imposible. Ja, baina... Eta 4 urte pasata ikusten duzu, agian ez 4 urte barru, baina gutxienez imaginatzen duzu posible bezala. A ber, ni pertsonak imaginatzen dut posible erabiltzea adimen artifiziala prozesuan zehar, hau da, epaileari... Prozesuak askartzeko. Epaileari zalantzaren bat geratzen bazaio esan zen momentu batean en el juicio oral eta horrelako zerbait, grabaketa adimen artifizial batera pasatzea eta galdetzea momenturen batean abokatuek esan zuten hau, edo ze momentutan esan zuten. Informazioa erraz lortzeko eta baiz ere burokrazia askartzeko, azkenean administrazioan, ez bakarrik justizian, bestelako administrazioetan gehiengo denbora ez da ematen erabakiak hartzen, baizik eta
papeleo guztia, paper guztiak, tramite hau, eta hori, eta hau, eta hori, eta eskartu, eta eman impulso, eta azkerean, agian urte bat edo 2 urte horrela funtzionatzen da, egia esan da justizia, heltzen dira sententze bat ateratzera, baina hori gertatu arte, hor adimen artifiziala pizka bat gauzak askartzea eta azken momentuan pertsona baten gana jotzea erabakia hartzeko informazioarekin hori bai ikusten dut. Por cierto, aste honetan guztia ondo badoa, uste dut aste honetan argitaratuko dela Euska Digitalen zibertxokoren edizio berri bat, non Jaime Gómez Obregón bueno, ez dakit nola definitu ya, tiponek da un freelance de la vida eta bere mobidekin doa munduan zehar. Bere informatikaria da eta azken urteetan Twitterren asko hitz egin du administrazio publikoari buruz eta ze herramienta erabiltzen direnei buruz. Uste dut berarekin izan dugun elkarrizketa oso interesgarria dela eta hildo horretatik doa ere nola egin dezakegu administrazioaren prozesuak askartzeko. Baita uste dut pizkat eta orain esango dudanekin kritikak jaso ditzaket, baina uste dut pizkat uniformitate pizkat egotea ondo egon legoke, kizir, adibidez, Bizkaitikek egiten duen bezala plataforma bat ematea zenbait prozesu egiteko udal guztiek modu berean prozesu horiek egiteko. Jo que se, ibiaren prozesua, kudeaketa, adibidez. Orduan, ni ulertzen dut, leku ezberdinetan gauza ezberdinak gertatzen direla eta gertakaera edo behar hoiei erantzun ezberdinak eman behar diogula, baino esain beste, kizir. Pizkat guztiok gauza berak modu berean egitea, ondo egon ditzake, jo que se, así como idea. Oreka aurkitu behar da. Orduan, uste dut ere hori izan aldela bidea, aurrerapen teknologikoak sartzea, baino baita prozesuak simplifikatzea eta uniformitate pizka bat ematea. Claro, nola esaten diote, kontzeptua ez da Espainia federal, baina horretara joan gara baitare deszentralizatua. Hori, Espainia deszentralizatu honetan, hori oso gaizki ikusten da, esatea gainera, eta, en fin, hor gure ideia eta proposamena, justizia artificial ikustea Prime Videon daukasuena. Aste honetan ere ikusentunezko munduari buruz hitz egiten, ospatu da Tracking Bilbao, de hecho programa honetan ikusiko duzue Tracking Bilbao podcastaren lehiaketaren irabazlearekin, euskarazko kategoriaren irabazlearekin elkarrizketa, baina pasatu nahi nuen zurekin, Borja, gure esperientzia Tracking Bilbao duela un porrón de años egon ginela hor, eta hortik azken urteetara harreman pizkat ere izan dugu beraiekin, eta ekitaldi oso interesgarria egiten dutena, ez da? Bai, nahiko lana egiten dute, gogoratzen du gutxienez egon nintzenean hor, eta ikusten ekitaldiak, eta planak, eta zuzenean egiten zituzten podcastak, eta bestelako ariketak, eta, gainera, ez dut guztiz ikusten, baina belaunaldiekin gehiago eta gehiago eskaintza gehiago ematen dute. Orduan, nahi duenak ikusi aldezake beraien programa, zeren ekitaldi honen barruan nahiko aukera desberdinak eta interesgarriak daude. Bakarrik ikusi dut sare sozialetan, beraiek argitaratzen dute montatu dutela plan hau edo ekitaldi hau edo zuk ikusi aldezuna, eta ziurrenik ikusten dudana beraiek egiten duten 100% da, baina interesgarria dirudi.
Gainera egiten dituzten ekimen asko ez guztiak Tracking Bilbao barruan badauz konkretuki gauzatxo batzuk direla ordainpekoak, monologo batzuk, show batzuk, baino programaren erdia baino gehiago, ziurrenik baino askoz gehiago, doakoa da, orduan, gomendioa, ja urrengo urterako, ja pasaderako, baina urrengo urterako gomendioa da ere begiratzea ze egiten duten Tracking Bilbao ekitaldean oso interesgarria. Eta ikusentzunezko arloan bazaudete, ziurrenik aurkituko duzu zerbait gustoko. Hori da, beste kontuetan uste dira teknologiari buruz hitz egiteko momentua dela. Berriei buruz, teknologiari buruz hitz egin dugu, baina berriak ez ditugu komentatu asko. Prest ditugun berrien artean, uste dut azken egunetan zarata gehien egin duena, izan dela La Vanguardia, egunkaria, Twitterretik alde egin duela. Horrela esan da. La Vanguardia Twitterren argitaratzeari ustea erabakio, The Guardian egunkariak antzeko erabakia hartu ostean, neurri hori plataformaren moderazio faltagatik eta biraltasun handia lortzen duten konspirazio teoriak, desinformazioa eta gorroto diskurtsoak ugaritzeagatik hartzen da. Egunkariko zuzendariak Jordi Juanek informazio etikoaren aldeko borrokan keinu garrantzitsutat jotzen du ekintza hau. La Vanguardia aurreko usten dut bere trafikoan murriztuko dela Twitterretik irtetean, baino bere taldeak erantzukizun ekintza gisa ikusten du erabakia informazio etika gero eta garrantzitsua den testu inguru batean. Deskonexio ofiziala gora bera, plataforma monitorizatzen jarraituko dute, normal bezala interes publikoko informazioa detektatzeko, batez ere iritzi publikoan eragina izan dezaketen gaietan edo figuran nabarmenetan sartzen diren gaietan. Aukera ausarta egia esan da, zeren azkenean komunikabideak egon behar dira jendea dagoen lekuetan, eta komunikabide bat, eta kasu honetan La Vanguardia urte eta urte asko klasiko izan den komunikabide da dure herrialdean, orduan ez da tontakeri bat. Eske gauza kurioso bat da, zeren eta komunikabideak bilatu behar ditu bere ikusleak edo irakurleak, egunkari bat bazara, baina baita ere beraiek bizi dira, ez dira zerbitzu publiko bat. Ez du hainbeste inporta gobernu batek esaten badu ez, nire komunikazio ofiziala egingo du sare sozial honetan, edo sare sozial hauetan, edo bestean. Zein izango da beren konsekuentzia txarto edo okerrena, jendeak ez duela ikusiko hainbeste, baina beraiek nahiko dute ikustea, baina ez da beren azkenengo fina, baina egunkari batek ez badu inork irakurtzen, urrengo pausua da egunkari horrek porrot egitea. Claro, alde batetik suposatzen dut hemen La Vanguardiak jokatzen duela bere estatus propioarekin, hau da, haiek badakite influentzia asko komunikabidea direla, eta, influentzia hori ere erabiltzen ari dute bestei esateko, hemendik atera bergara, bide bat ireki agian jarraitzen badizute. The Guardianek egin duen bezala, kasu honetan La Vanguardiari buruz hitz egiten dugu, baina The Guardian bi egun lehenago berdina egin zuen. Orduan, hortik aurrera, ni badaukat nire reputazioa horrekin, hori erreminta bezala erabiltzen dut, esateko, hemendik joango naz, hau salatzeko, arazo hau salatzeko. Hortik aurrera, audientzia jeitziko den edo ez, haiek aurrek usten dute baietz, baina bere reputazioa aurretik jarri nahi dute. Bestetik, komunikabideek egotea jendea dagoen sareetan, eztabaida oso interesgarria baita. Claro, sare hoietan, haiek salatzen dutena konspirazio teoriek, desinformazioa eta gorroto diskurtsoak nabari badira, hor egonda eta gure mezua hor emanda legitimatzen dugu beste sare sozial horretan dauden beste eduki horiek.
Bueno, beti dago etika versus dirua, betiko diskursoa, zen azkenean, baina galdera, gaur egun ja, balantzan jarri behar dugu, nor dauka pisu gehiago jendea azkenean hor informazioa lortzeko. Azken hamarkadan, non sare sozialak ja bihurtu dira gauza arrunt bat gure bizitzan, eta jendea azkenean finean ja ez da informazioa lortzen, ez du informazioa lortzen, ez da informatzen egunkariak erosten. Bueno, claro. Bai, alago jendea, baina logikoki kopurua murriztu da. Eta gero eta gehiago murriztuko da. Eta egunkariak ja erosten ez dutenak ez dira egunkari digitalera pasatzen. Ez dute egunkaria formato PDF batean erosten. Claro. Beren web orrialdean, nahi duzun egunkariaren web orrialdean, sartzen dira berriak ikusteko, bagian ez da ere. Agian irakurriko dute berri bat ikusten bakarrik titularra izenburua jarri dutenean sare sozial batean? Agian bai, eta azkenean zergatik ikusten ari gara are eta gehiago hasta el punto de daukagu hemen sarean zearen sekzio berezi bat, bueno, estrenatu dugu sekzio bat dela clickbaitak salatzeko. Bai. Zergatik, zeren azkenean gaur egungo berriak gehiengoa, ez dute estudio bat egin, baina ikusten dudana nik neuk, dira titular clickbait motatakoak, non esaten dizute gauza bat gertatu dela, baina ez dizute esaten ezer, ekarri zure atentzioa deitzeko, eta zu hor barruan sartzeko, zergatik, zeren azkenean zu egiten duzun bizita batekin bere publikazioan ez dute ere ezer irabazten, zu sartu behar zara bere web orrialdetan, hau da, beraiek sare sozialetik sukzion egin behar dute hor dauden erabiltzaileei beren web orrialdetara eramateko. Orduan, pizka bat zaude itsaso batean navegatzen, nor botatzen dituze komunikabideak el cebo. Hor zu jateko. Gainera, cebo horretan, parentesi pizka bat egingo dut, aste honetan ez dugu anti-clickbait egingo, baina bila da, aste honetan irakurri dudala, baino deliturako den clickbait izenburu bat dela literal, entzun. Ze gertatzen da USB memoria bat mugikorraren kargagailura konektatzen duzunean. Eta gainera parentesien artean jartzen zuten, jenbetakoek, por cierto, nik egin dut zuk egin behar ez izateko. Ni pentsatzen nuen esango nuze, emaitza arridura emango dizu. Arrituko zaitu guztiz. Emaitza arrekontuko zaitu. Ez, ze gertatzen da, eserez. Baino betidanik ez da eser egin dezakezu nahi badu. Hori gertatzen Orduan, claro, gero eta hau azkenean da, telebistako tertulietan batutan gertatzen den bezala, quien la dice más gorda, ikuslearen arreta bere ganatzeko. Hipotesi bat egingo dut orain Inigo, burmuina etorri zait, hau ez dago prestatu. Baina pelikula hau omendio egin dudan bezala, gidoia bat asmatuko dut, non hau, imaginatzen du ez dela gertatu, baina gertatzen dela etorkizuna betera. Zer gertatuko litzateke, sare sozial nahi duzuna, jarrizuk izena, ateratzen badu komunikabide bat, zuzenki sare sozialean, hau da, berriak zuzenki sare sozialean ematen dizuna, zer eta egin dezakete, hau da, gaur egun premium bat erosten baduzu, edo zein sare sozialetan, ja ez daukazu limite de karakteres, eta zuzenki beraiek lortzen duzte trafikoa hor berriak emateko. Eta ja, erabiltzaileari esaten diozu. Ahaztu clickbait guztiak, hor nire akontu ofizialean sartzen bazara, egunero izango duzu berria maskatuta, hau da, gehiago, apostua igotzen dut, adimen artifiziala egingo dizu berria labur bilduta, baina bueno, gehiago irakurri eman, eta berria ematen dizu ez laburduta, hau da, berri osoa. Zer gertatuko litzateke? Eta jarri nahi duzun enpresa hor, ni esan dezaket Twitter edo Facebook edo nahi duzuna, orko handiak edo Google edo, nahi duzuna. Hori egiten badute komunikabide tradizionalak porrotera eramango lituzke?
eta ez tradizionalak, hau da gaur egun digitalak edota horrelako praktikak nik esaten ditudana clickbait motatako praktikak, hor ja ez da clickbait behar, zeren esan ateratzen plataformatik zertarako clickbait. Esango dizut a las bravas lo que pasa, hau da, titularra kontatzen dizu guztia, nahi baduzu gehiago jakin, esan duzu, laburtzen du adimen artifizial bat, eta denbora gehiago nahi baduzu, berri osoa. Eta ja, nik saltzen dizut, ez daukagula clickbait, eta ez ara, ez inon jun behar. Eta ez kukiak, ez ezer. Gogoratzen baduzu, clickbaita kontzeptu bat izan baino lehen, gatazka bat egon zen Espainian, Google Newsekin. Bai. Horrelako zerbaiten gat. Baina Google Newsen agregatzaile bat. Claro, hau da, ez zuen berriak inventatzen. Baina komunikabideek esaten zuten erabiltzaileak ez zutela bere webgunera pasatzen eta geratzen zirela hor. Orduan, baina hori zen lehenengo ondoria izango zen komunikabide, oraingo komunikabideen kexa, esan ez, eske, claro, posición dominante. Trafikoa kentzen ari nauzu. Eta baina hori ez da delito bat. Delitoa da kentzea nire edukiekin. Pero eso es una guarrada. Vale, baina hori arazoa beste ba. Hau da, ez da kompetentzia desleiala. Hori agian da posición dominante, kompetentzia desleal edo nahi duzuna. Baina ja ez da barkatu, propiedad intelektual. Bai, dena den, claro, kontu horretan urrengoa izango litzateke, ze motatako berri edo ze motatako komunikabide egiten dugun. Kasu askotan gertatzen direnak bertsio bakarra dutelako, baino beste kasu askotan depende nork kontatzen duen eta ze kontatu nahi duen, komunikabide batean edo bestean daukazu lerro editorial hori kontuan hartu behar dugu. Erabiltzaileak, gaur egungo erabiltzaileak edo bezeroak, zer eskatzen dio komunikabide bati? Depende. Ziurrenik depende, baina gehiengo eskaera bat jarriko bagenu, hau da, parte batetik ideologia bakoitzak bere kabuz daukana, eta zuk esan duzun bezala, linea editorial, vale, kontatu nik irakurri nahi ditudan berriak, ok, baina hortaz aparte, lortu aldugu eskaera komun bat, hau da, guztiok edo gehiengo daukagun eskaera bat, agian agian irakurtzea modu erraz eta azkar batean, zain azken finean jendeak gauza asko irakurtzen ditu eta oso azkar, edukiak oso azkar jaten ditu, nola baita esan da, eta sinpletasuna edo ez dakit nola esan, baina bueno, ulertzen didazu, ez? Baina eske hogei botoi ez sakatzea berri bat irakurtzen dudanean, edo hogei banner publizitatekoak ez izatea, edo hogei cookien esperientzia onartu ez dakiz zer, suskripzioa, claro, baina azkenean modelo berdina da, baina beste leku batean eginda. Hau da, zu arpidetza bat erosten baduzu, jo que se, el diario.esen, hor ja ez duzu publizitaterik, ez kukirik, ez ezen ikusten, eta nahi duzun informazioa daukazu hor. Hori, sare sozial batean egitea, ze balio gehigarri izan leiken, hor daukazula nahaztuta, zu nahi dituzun berriek, gehi zure ezagunek esaten dutena. Hori izan leke. Dena den, claro, sare sozial horretan, sare sozial teorik horretan, egon beharko litzateke egunkari bat baino gehiago algoritmikoki banatuta. Hau da, jendeak ez du, kasu batzutan, ez guztietan, baina gaur egun gero eta radikalizatuagoak gaudela, jartzen dut kakotzen artean hori teoria bat dela, jendeak suposatzen da irakurri nahi duela haien ideiekin doan informazioa. Twitterren azken egunetan baita ere oso famatu eginda horrelako komiki irudi bat esaten zutela
zergatik den bezurra, pertsona bat bere aitari esan ez duzu ikusten berri hau gezurra den, eta besteak esaten du, zergatik da bezurra, pentsatzen du dana zehazki esaten badu. Bai. Claro, horrelakoetan eta bueno, Twitteren kasua denok ikusi dugu izan dela Amerikako Estatu Batuetako hauteskundeak, eta hor polemika, eta gainera esaten dute Elon Musk egongo dela Trumpen gobernuan, bueno, claro. Jendeak zuzenki ikusten du, ez dira okultatzen, zuzenki ikusten du non dago linea editoriala, non daude bere helburuak, eta nondik doazte edukiak, azkenean, fin horietan. Pizkat erreakzio guztiak ikustearen kasu honetan, alde batetik metak argitaratu du bere sare sozialan threadsen algoritmoak aldatuko dituztela pizkat neutralago izateko eta clickbait hori beti ez agertzeko, horrelako, eta bestetik ikusten ari dugun mugimendua orokorrean erabiltzaileen partetik Donald Trump hauteskundeak irabazi zituenetik izan da batez ere Blue Sky sare sozialera. Hori da beste arazoa, dividi vencerás esaten zuen bezala. Twitterretik juten gara, baina nora, zeren azkenean kanpaina nahiko sakabanatuta dago, Threads alde batetik, Blue Sky, Mastodon, baita ere zegoen hortan, eta azkenean bakoitzak bere txokoetara juten da, baina txoko horietan badago 4 y el tambor, azkenean bueltatuko dira. Salto orokorra izango da, noizbait gertatzen bada. Zubet esaten duzula, merkatu batean normalean daude 2 eta gehienez 3. Eta gaur egun merkatu horretan dago Twitter irabazle bezala. Guztiz. Gaur egun jarriko nuke bigarrena Blue Sky, jende asko joaten ari dela Blue Sky bilatera. Alternatiboena bezala, normalean dela 3. Mastodon izan leike, Mastodon oso horizontala delako, jende asko bilatzen du Mastodoneko zerbitzariren bat non bere interesak ondo ikusten diren edo reflejatzen diren, eta Threads ni esango nuke 4. bezala geratu dela, batez ere bilatu dutelako Instagrameko erabiltzaileek, baina Instagrameko erabiltzaileek orokorrean ez dute testua erabiltzen. Orduan, claro, testuan oinarritzen den sare sozial bat eskaintzen diozu testua erabiltzen ez duten erabiltzaileei. Cojonudo. Parte hona ja kontua ez duzula egin behar, Fediverso hori sistema simplifikatua eta guztia. Fediversoarena betan dago oraindik 2 urte daramatza betan. Kontzeptu bezala gero ja garatu behar da, eta azkenean erabiltzaileak onarpena eman behar dio, baina, bueno, saiakera asko, egia da. Saiakera asko, baino momentuz ia guztiok jarraitzen dugu hor Twitterren, eta bueno, Twitter jarraitzen du importanteena izaten. Minutu oso gutxi geratzen zaizkigu, orduan, eske nazioarteko movida asko egon dira, hau baita ere nazioarteko analisi bat dauka, komentatu dugun bezala, esplosio bat egon dela edo revulsibo izan delako Donald Trumpek irabaztea Estatu Batuetako hauteskundeak. Gainera, movida izan dugu itsaso Baltikoan, hau da, arazoak egon dira hor bi telekomunikazio kablekin mosketa bat gertatu dela, eta batez ere zorrotzena izan da Alemaniako defentsa ministroak esan duela, hau, gerra hibrido baten parte izan daitekela. Bueno. Flipas, baino horretaz aparte, Suediako eta Danimarkako aginteriak baita ere pentsatzen ari dute, Jipeng 3 ontsi txinatarrak kalte horietan izan dezakeen implikazioa nondik doan. Orduan, claro, bi kable moztu dira, y ya la tenemos liada.
A ber, batzuk esaten dute Ukrainiaren guda jadanik 2 urte eta piku 3 urte egiteko doala eta ez dela konflikto bat beherakada batean doana. Orain ikusiko dugu batzuk esaten dute Trumpekin bai guda hori edo konflikto hori bukatuko dela, baina azkenengo hilabetean ematen duen irudia da guztiz kontrakoa. Ez dakigu. Eta ni zalantzazko dauzkat ere, jakin da, ikusita hain kontundente esan duela gerra hori bukatuko dela, bai. Nola? Bukatu eufemismo bat da, nola bukatzen da? Konta iguzu, nola? Nola bukatzen da hori, gainera, Europar Batasunaren interesen kontra ez joanez. Bai. Es una movida. Bai, guzti. Bestetik ere, estatu batuetatik datorren berri nahiko interesgarri, baino momentuz proposamen bat da, eta bila da martxora arte ez dutela proposamen berria edo egingo, izan da Estatu Batuetako Justizia Departamentuak Googleri proposatu nahi diola Chrome eta Android saltzea. Azkenean gatazka izan da monopolioaren aurkako epaiketa baten inguruan, eta proposamena hori da, hain beste potere ez bere ganatzeko, menperatasun posizioa Chrome saltzea eta Android ere azkenean esaten dutelako interneteko bilaketen merkatuaren 80% kontrolatzen dutela Chrome eta Android bitartez. Eta arrazoia daukate. Proposamena bera interesgarri, baina pizkat arriskutsoa. Bueno, ikusiko dugu, zen azkenean proposamenak gero konkretuki zehaztu behar dira. Orduan, esaten dutenean nola egingo dute eta proposamen hori beharrezkoa egiten denean, espero dugu kontatzea. Kontatuko dugu momentuz, hauek izan dira gutxi, baina interesgarri hauek izan dira berri teknologikoak sarean zehar honetan. Borja, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko Inigo eta intzule guztioi hurrengora arte.